Talanta, beti miserian. Bueno, San Ferminak akitzen ari dira. 20 minuto gelditzen dire, guk badugu privilegioa, Ibai eta biok, hemen egoteko, Gaztelu enparantzan. Todo bips gaude hemen, begira, hor la plebe herria eta gu hemen privilegiatuak. Eta, bueno, hori, erramezala San Ferminak ari dira bukatzen, batzuk konten, gehiengoa oso triste, gehiengoa gaixoak izango dira gaurko gauean, ikusiko dugu, zer moz den gaixoani hori hemen enparantzan, Gazteluko enparantzan, udaletxean ere egonen gara ikusten gaixoani ofiziala. Aurten ez dute jarri pantailarik hemen, normalki jartzen dute pantaila bat, aurten ez dago, baina hala ere peinak seguraski ere etorriko dira, eta guk ikusiko dugu, gu hemen egongo gara herriarekin, eta, bueno, ea zer dioten, ea oraindik ere musika ongi jotzen duten peinek. Bueno, eta lehenengo peina hemen, Gaztelu enparantzara sartzen, Errotxapeako peina iritsi da, karbo handizekin, gogo askorekin, hemen ditugu. Ez dira musikari honenak, baina jarrera badute. Somatzen zaila pixkan nekatua, Bomboarena zagoina pixkan lor peiarekin. Gaueko giroa, giro aparta hemen, temperatura ere bikaina, jendea orain etortzen ari da, su artifizialak ikustetik. Bueno, jakinen duzue, gainera, bigarren bero olatuan gaudela, oraindik ere, Osasun Ministeritzak errandu Espainiar Estatuan 18 milioi pertsona daudela osasun arrisku altuko egoeran. Bueno, hemen ez dirudi jendea oso kezkatua dagoenik, baina, bueno, egoera ere kezkagarriak San Ferminetatik aparte. Eta han Gibeletik dator Donibaneko peina, han ikusten duzuen bezala. Bueno, aurten peinekin ere ikaragarrizko polemika egon da. Enrique Maiarekin, orokorrean polemika handia. Peinen federazioak ere kexak izan ditu, izan ere Navarrasumak alkatetzako taldeak hainbat ekitaldi debekatu zizkien, eta horretaz gain badago kolaborazioko mahai bat udala eta peinen artean bestak antolatzeko, eta hori ere bertan bera utzi du udalak erran bezala. Xaloa TV, xaloa telebista, xaloa TV telebista, xaloa da hoberena. Han atzetik datoz hoberena peinakoak, ez dugu asko esateko, beraz, reu. Peinaren pankartan ikusten duzuen bezala, 2020 eta 21 tatxatuak, eta 22 handian, eta a la tercera, a la vencida jarri dute. Eta bertze detailetxo bat, zezen plazaren irudia jarri dute, baino plaza de todos jarri dute. Zalantza genuen, jendea hurbilduko zen, aurten ez delako ofiziala, baina ikusten duzu, plaza betetzen ari da.
ez da jende askoz gehiago sartzen. Bueno, aurten egon den bertze polemiketako bat, urtetik urtera gero eta gehiago, gero eta zentralidade gehiago duena, tauromakiarena. Aurten anti-taurinoek egin dituzten interbentzioak nahiko, entzutetsuak eta potoloak izan dira. Eta errandutena da, tauromakia zerbait prehistorikoa dela eta haien garaia aspaldi pasatu zela. Eta aurtengo San Ferminetako bertze elementu polemitiko bat, han fondoan duguna, horiek dire, Enrique Maiak plazan jarri dituen txozna, famoso entzutetsu horiek, polemika egon da horrekin, izan ere, erran bezala, herri San Ferminei tokiak kendu die, edo ez die utzi, O plazan egiten urtero bezala, hemen Aldezarrean, baina, bertzalde, Gazteluko plazan, hemen inguruko ostatuei, txoznak jartzeko aukera eman die, eta gainera horretarako banku publikoak, esertzeko bankuak eta dena, kendu ditu. Bueno, horrekin ere polemika, haundizek salatu dute, Navarra Sumak, San Fermin komertzialak sustatu dituela. Bueno, kandela batzuk pizten hasi dira, izan ere 2 minuto, 3 minuto, segun erlojua, baina gutxi falta da, segundoak bakarrik aurtengo 2022ko San Ferminak bukatzeko. Bueno, plaza gainezka agitzen ari dira, erran bezala, urtengo San Ferminak espektatiba handiak zeuden, gogo, pila bat, batzuk erran dute ez dela azkenan hain bertze jende ibili, bertze batzuek ikaragarrizkoa izan dela, oso giro ona, handitzek hori azpimarratu dutela, giro aparta izan dela, naiz eta, beti ere berri txar eta zorik gaiztoak badiren, gaixoani berehala kantatuko dutke, beraz, hori grabatuko dugu horretxe. Gaixoa ni jotzeko puntu-puntuan daude, lehen erramezala, haunditz triste, gehiengoa triste, bertze batzuk ez hain bertze, Ibai eta ni bezalakoak, baduguna gogoak deskansatzeko. Emozio haunditzeko San Ferminak aurtengoak, jendeak espektatiba ikaragarriak zituen, 2 urteren ondotik, 2 urte San Ferminak gabe, jendea gogotsu, ez dakigu espektatibak bete ote diren, haunditzek erran dute, nahi baino jende gutxiago ibili dela, bertze batzuk berriz, ikaragarria izan dela. Gaixoani horrekin utziko zaituztegu orain. Zapiak gora, San Ferminak bukatzera doaz.
Ez, bueno, a ber, mezu bat, zuen gurasoendako. Dale. Haupa, hemen, zoa, San Fermina despeditzen, eta, bueno, horrek usko da bastandarren. Haupa San Fermin, haupa bastan. Osea, zuen mezu da, besta gehiago. Gurasoak, aigara hemen bestaz, inbardugu besta gehiago azte buruen. Besta gaur, beti. Beti gehiago. Beti gehiago. Bueno, hemen gaude ez ezagun batekin, Joseba. Gaixoa zu, triste zaude? Bueno, pixka bat bai, egia egan. Bigarren aldi etortzen gaizena, zik, teste. Dan duzu zerbait San Ferminetan edo ura bakarrik? Gaur gura, tokatu zaiko Ostia, baina ura serio gainera, Serio, zu. Fuente libiana. Fuente libiana, tipo libiano batendako. Bueno, usten datu gainera garbia, Joseba. Oske. Ongi besatu, Mila esker. gaixoa ni honetan. Mila esker gauni. Nola duzu izena? Usue, Usue, triste zaude gaixoa ni honekin. bai, pio bat, negar egin dut gainera, Gozatu duzu San Ferminetan. pio bat, baina nekatu naiz ere. Kontatu anekdota bat, zerbait hola gertatu zaizuna San Ferminetan lokura maxima. Ba, liatu naiz argentino batek. Eta Hau ez da prentxarroxa. ez, berdin du. Eta joan naiz bere etxera, enzierroa ikustera ze bizti du, en plan, la Cuesta de Mercaderes. Mezu bat beretako hemendik. Benetan. Tamo, boludo. Tamo boludo, hor bere mezua, gizateriarentzat. Badu, bertze anekdota bat. Beste anekdota bat. Miss Nina kontzertuan nire laguna igo zen... Bera. Begira. Igo zen tuerk egitera Miss Ninarekin. Egiten diguzu demostrazion bat, favorez? Benetan. Telebistan agertu behar da. Bai, por supuesto ez. A ver, biek, demostrazion bat. Bueno, ni ez naiz profesionala. Bueno, hemen, norbaitek ikusten maizu igual kontratatuko dizu, Xaloak badu reperkusiona munduan. Bai, ni naiz, barran oso ondo egiten dut lan. Barra, baino... Barran egiten dut pole dance. Hot dance egiten dute. Bueno, mi esker eta ongi pesatu. Berdi. Bueno, hemen gaude Michael Jacksonekin. Michael Jackson zara? Bai. Ongi pasatu duzu besta hauetan? Bai. Uste duzu tipo guapoa naizela? Bai. Eta bera tipo majoa da edo ez? Bai. Bueno, bidali mezu bat gizateriarentzat. Bai. Bueno, hortzen, bere mezua, baikorra benetan. Bueno, eta Ibaita biek ja oso nekatua gaude, beraz, bagoaz etxera, lotara, deskantzatzera, ongi segi, placer bat izan da.